Argiaren podcastak. Bai, Isto Martina. Emakume latza, Bai. Putesia bisita ez da? Ba, egunera. Aixoa. Bai, polilla, Martina, ni jarri nion, hori da seinale bat. Noia. Eta eser jakin gabe hori, Martina jarri nion, erala bai. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Haupa denoi, egonarrian gaituzue, beste behin, gaur kontan kostaldera gerturatu gara, itxasoa ikustera, eta dakigunez euskaldunak urte askoz ibili dira itxasoan, urte askoz izan da beraien ogibide, baina, arrantzua egia esan gutxitzen dijoanez, eta arrantzaleko purua, geroz eta gutxi daude itxasoan. Hala ere, badira oraindik itxasotik bizi direnak, eta gaur kontan Manuela itxasontzira etorri gara, Manuela Jauregi ezagutzera, Manuela itxasotik bizi da, olagarro harrapatzez gain, eguneko arraia ere harrapatzen du, eta lehen ere erakutsi zigun Leo Belaustegik beste egonarriako saio batean, ea arraindiketako arraian nondik etorria den, nola harrapatu den, baina gaurko honetan Manuela emango dio hitza, eta beak azalduko digu, gu baino behi dakinez. Egunon, Manuela? Egunon, Martin. Manuela, eta zuri, itxasoagiko lotura hau, olagarro harrapatze hau, nundi atorkizu edo? Hau proiektu hau indala 25 urte hasi genuen, ni eta nire senarrak. Beak beti izan du itxasoko grina hori, gustatzen zaio arrantza mundua. Eta, egin genuen barko txiki bat, barko hau itxasontzi hau handiagoa da. Txiki bat egin hasi ginean bilok, bertan da giro arrantza giroa, restaurante honak, kokatuta gaude leku estrategiko batean, eta bizimodua atatzeko modu, egon geha bilok, eskuz esku lanian, eta gustatzen zaigu mundu hau. Itxasontzi honek, baina Manuela izena du, izena edo nundi ator Manuela? Bai, izena hori jarri ginen nera monan oroimenez, nera mona basarritarra izan zen, emakume langile, eta bere oroimenez, nik bere izena badut, eta oain itxasontziak ere bere izena du. Erki. Zuek eguneko arraia harrapatzen dizue, eta oain arte egia esan, olagarroa ere bai. Olagarro arrantzua, gutxitzen duela ere lehen aipatu jazu, elkarrizketan, nola joa olagarro arrantzua? Bai, guk gure oinarri izan da, olarrua eta amuko arraiakin indeu lana azkeneko 20 urteabetan. Olarrua otarretan harrapatzen den teknika bada, hemen gertuko bertan arroketako arrantza da, guneko arrantza, eta oain udara hasieran eta udazkeneko arrantza izan da. Eta, konturatu geha, urteaz urtez gutxitzen juntala, ez dakigu zergatik, zerbait gertatzen da itxasuan, noski da, eta horren arabera teknika aldatu berri izan dugu, eguneko arrantza egiteko. Eta lehen esan dugu, olagarroa, azken apreziatu bazala lehen, gehiago harrapatzala, gaur egun ere apreziatua da. Nundi ator gaur egun harrapatzean olagarroi? Bai, olarru hemen ez da ohitura jateko. Eta gu hasi ginen da bertako olarrua egia esan estimazio handia eduki du. Gure harrapatzen dugun porzentajea oso txikia izan da, eta hemen kokatu deu leku oso zehazten inguruko restaurante eta bertako produktu lokala eroste dunago. Eta gero konsumua egia esan handitu inda urteekin oso estimatua da, baina hemen konsumitzen den olagarro gehiena kanpotik dator. Marrokoz, Atlantiko edo, kanpotikan. Bertan ez talako sartzen edo ez da? Ez, bertan olagarro gutxi dago, gutxi dedikatu geha horta, eta guan ja batez esango nuke. Orduan ikustean ezintzaz, itxasoare aldatu da. Lehen, oain dela 20 urte zen itxasoa eta gaur egungoa ez da berdina, eta ze aldaketa ikuste duzu itxason edo? Aldatu da ikaragarri. Nik egin bat nabarmena izan da 5 urtetik honea itxasok eukidun aldaketa.
Bueno, nien ez biologoa, naiz ez dakit tema horietan, baina guk ikuste duguna da, aldaketa bat ondala urakin. Ez dakigu nundi doan arazoa, baina arazo badagoela eta latza, bai. Hor usten dut. Arrantzala ere aldatuko zen, beraz, azken urteotan. Bai, arrantzalia, bai, azkenian gutxieko hori iteu, jendia ez dago arrantzako prest. Ikuspuntua aldatu inda, arrantza gutxia dago, ez dago aldaketa generazionala, ikuspuntua arrantzaliana aldatu inda, erabat. Eta pixkanaka desagertzen jungo gea. Arrantza ontzi txikiak esan duzu, asko egiala geisten, hoi nola dihoa edo... Bai, jendia da jubilatzen, ben itxasuan lehen hoxio jubilatzea, porque bizimoa gogorra da, eta pertsonare gastatu itea, eta ikusten nahi geha, atzetik ez datorrela inor, eta alde batetik ez dago arrantzik, eta bestetik ez dago inor nahi duna hori jarraitu. Engo litzake arrantza ona, batemata animatuko litzake, baina egoera honekin normala da inorrez animatzea jarraitzen. Piskat egoera helduz ere bai, lehen esan duzu, Manuel Aldagarro itxasontzia, egunero ateratzezala, gaur egun, gutxi ateratzea ere aipatu jazu. Bai, oain erabakile hartu du, astean 3 erten, 5 egunetikan, eta 2 egun horiek egititugu lehorrian lanak, sariak josi, otarra konpondu, lanak itxasontziak asko ditu. Eta ez digu konpensatzen egunero ertetzia, porque gasoila gastuak asko hilotzen dira, eta murriztu merdia. Eta segurua jun 3 egunetan, eta horrekin aurre jarraitu. Gero, esan duzu bai, lehen, azkenen iei aportun saltza larrai gehiena, gaur egun jatetxe eta bidiratuta dijola, nola ikuste duzu salmenta aldertikan? Eguneroko kontsumoi aldatu da, jendeana? Bai, asko. Leheno bere garaian, arraia iritzezana portura, portuan bertan saltzezan, ohitura zeon, inguruko jendea gerturatzezan, eta eguneko arrai freskua bertan saltzezan. Oain, arazo asko daude gauza horiek egiteko, lizentziak, sanidadiak, permisuak, eta hori, didanak desagertu india, ez dago aukerik horiteko. Orduan, direkto aukera da, restaurante eta saltzea, eta ez da txarra beha ere, noski. Azken lehenko ohituretara bueltatzea zaila honez, baina ohitura berrita egokitu beharko dugu, ikustean ez bintzat, eta bisitari gogitzei eskatzea anekdota bat edo kontatzeko. Zuk ere, seguro, jasontzi-hontan asko goi duzula, bakarren bat kontatuko bazen igu. Bai, anekdotak azkenian egunero gertatzen zaizkizu, porque egunero gauza desberdina gertatzea, otar batian olarro gigante bat, hanki gabe. Nekorak edo 8 hanka eta 3 bihotz. 3 bihotz? 3 bihotz, bai, oso arrain berezia da. Eta hankei gabe tortzioi, bere zergaitia hola jaiotzei gelako edo? Ez, porque otar berdinean nekorak eta sartzen dira, eta haiek, Enkamozteie. Bai, eta alkar jateia. Bai. Berriz jaiotzei gero? Bai. Ondo. Gero bisitaria eskatzei tokikutxun bat edo zerbait erakusteko, ez dakit aukera guiko egun. Bai, nik nire eguneroko lekua dut lonja. Lonjan dazkat nire lanbide tresnak, otarrak, sariak, arraina jartzeko lekuak, eta nire txokua nahi baduzue ikustea juten, gara. Aukera bali mago ikusteko, no? Noski baiet. Bale, oso ondo guazen ba. Manuela, iritsi gara zure toki kutxuren edo guztokona. Bai. Azaldu iguzu, hemen zer egiten dezuen edo? Hemen gordeitzutugu, leheno izan gehan itxasontzia Manuelak bikeko tresna guztiak, bore laneko tresna, otarrak, olartoko otarrak horiek izango litzake. Ezkerreko horiek? Bai, horiek guk iteitugu, baraka-banaka, josi, konpondu, abek izango litzake mariskotako ez ditugu erabiltzen orain, baina, jasota dazkagu esparen, geho sariak, konpontzen ditu. Sari hau, momentuntan konpontzen edo aizetan? Hori da, ia konpontzen saria, armatzen,
eta txukuntzen arrantzarako. Noizateako hau berriz arrantza? Pentsatzet 2-3 egunetan berriro uretan izangoa, bai. Gero dazkagu lokarriak eta hainbat, behar ditugu tresneri guztiak, pila bat berdia azkenean. Lehen esan jazu gorde bazeu bezula gauza berezi bat, zai posilean ikustean. Bida, hau olarrotan ibiltzen dugun otar bada, lehenokua, egurreskua, nik kariño handia diot, porque guan ja ez ditugu erabiltzen abek. Oso arrantzalia dira, egurrakin beti izan dute arrantzaleo dela, baina ez ditugu orain erabiltzen abek. Tolagarroa, gainetik sartu. Hori da, hemen sartzen da karnata, boltxetxo hontan, sartzen da karnata. Markatu duz jakitezu noia, karnata zer da? Zebo zatea erderaz, arrai pixka sartzi dugu, buruak edo txitxarrua o sardina o da ona, eta gero olagarrua barroa sartzen da, eta ez du... Ezin du atera. Ezin du atera, bai, eta abedia kuriosuak, ez da? Bai, ikusi gabe nozken. Bai. Eskerrik asko Manuela, zu etxoko berezia berakusteatik. Guke bako zerbait, zutzako, aurreko atalen amilubin izan ginen, behien proiektu ezagutzen, azkenen kolektiboki hartu duten baserri bat, eta behaiek eman digue behaien kuadernoa, zutzako. Ze polita. Eta... Mi esker. Bai, eskerrik asko zuri. Zuei. Eta honekin entzule, beste gabe, hauxe izan da nire azkeneko saioa, eta argia.eusen, ikusteko aukera biko zue, edo bizi baratzean saioa, eta beste gabe, urren arte.